Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta harana, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaurkoan Madozeko herri txikira etorri gara, Larraungo bailaran, eta hemen Montse eta Josebarekin egon gara Perkatzenea sagardotegia ezagutzen. Kaixo? Kaixo, Amaia, ongi etorri. Zer moduz? Barrua. Egunon, Joseba. Egunon. Zer moduz? Ondo, esan behar. Bai, hemen zure etxea, eraindik ez da etxea, baino... Nire gazteluan. Bai. Bai. Non gaude, azaldu pixka bat. Bueno, Madotzen gaude, Larrauneko, ia Larraun bizi lagunak izate dute, Larrauneko azken herria dela, Sakan alboan, Utzama hor, eta Goldarat, hor goian ere, eta altuera 8 metrota. Ez da gutxi, herri batentzako, ez? Ez da gutxi, 13 biztanle nirekin, así que hori da, pixkat Madot. Etxe gutxi ere bai, ikusi ditut, zenba dira? Hemen Larraunen ez dago etxerik, baserriak dira. Baserriak. Naiz eta Txenearen bukaera denek izena dute, Txenea ez dakit noren etxea da, esan nahi du, baina denak baserria dira. Así que 7 baserri, borda bat, dena gutxi. Eta zuena Perkatzenea? Gurea Perkatzenea, herri erdian, haundia, eta bueno, ikus daiteken bezala, lehenengo iturekin erekiteta. Eta noiztik da zuena? Zenik irakurri dut zuek ez zarete Madotzekoak, ez da? Ez gara Madotzekoak, ez da gutxiago ere. Gu hau erosi genuen orain dela 4 urte, 2021 baten izan leike, ez dut gogoratzen. Orduztik gara baserritarragu. Eta nola bukatzen duzuen, nola etortzen zarete, nongoa zarete, Tafaiakoak, ez da? Nola etortzen zarete Tafaiatik, 800 metrotarako Madotzera, nola bukatzen duzu hemen? Prozesu luze bat izan da, zeta gu betidani Montse eta biok nahi izan genuen nolabait baserri batetan bizi, eta hau erosi genuenean konturatu ginen horren handia izanik ez bakarrik bizi behar dugula hemen Perkatzenean, baizik eta berataz bizi behar genuela ere. Zeta hau nolabait edifizio bat da, eta ez dakit, nolabait zehozer ekonomiko bilatu behar zitzaion, ez? Landaetxea, ganadutegia, bakoitzan edo. Ze horrelako herri txikietan, ez baduzu, bizitzen bazara, baina ez baduzu lana egiten, azkenean bakarrik etortzen zara hori da. Lo egitera, eta asteburutan, udan, etortzen da jende gehiena, baina gu hori ez genuen nahi, gu hemen mantendu eta hemen bizi nahi genuen, nolabait. Eta orain zuen gaztelua sortu duzue, sagardotegi bat, edo jatetxe bat, edo nola... Deno pentsatzen dugu sagardotegi bat jantokia dela, baina sagardotegi bat beste arlo asko ditu, sagarrondoak, tolarea eta azkenik jantokia. Dena egitea, eraikitzea lortu dugu, eta orain denboraldian gaudenen, denboraldian jantokia gobernatzen dugu. Gero etortzen dienean, sagarrondo eta jun behar dugu, tolarera enbotigatzera, eta dena urtean zehar dena ukitu behar duzu nolabait. Gustatzen zait deitzen diozula jantokia eta ez jatetxea. Bai, jantokia, jaten den tokia. Bai, egia, baina, hori ez duzula planteatzen. Jatetxe bat bezala, baizik eta horregatik. Hau irekitzen dut, etortzen direnentzako jantokia. Eta sagardoarekin,
harreman duzu? Gu baserri bat erosi nahi genuen bitartean, beti sagardotegitan geunden, Mons eta Biok izketan. Eta nolabait ez genuen pentsatzen sagardo gintzan bukatu genezakenik. Ni errezago ikusten nuen ganaduaz eta asko gustatzen zait, baina lan pila darama eta ez dakit, ekonomikoki esen oso rentablea. Eta nolabait urtetan lagunak egin ditugu sagardogintzan, eta beraiek animatu ziguten, eta ez dakit, gauza bat bestera darama, ez dut, eta beti sagardoan eta sagardogintzan geundenez, ez dakit, hau honetan bukatu dugu, posik. Bai. Zenbat urte dara mazue sagardo egiten, jantokia aurten ireki duzu, baina... Sagardoa egiten, tolarearekin 3 urte, ja merkaturatu genuela, eta jazta, 3 urte, eta gehoz eta gehiago saltzen dugu, beti kantitate gutxitan, baina posik. Ze oso, zuk esaten duzu beti, txikiak zaretela, ez? Eta hori mantendu nahi duzuela. Bezeroa datozenean eta tolarera pasatzen gehianean, kupel asko ikuste dute, baina nik esate diet, halako kupel bat Astigarragako edozein sagardotegiko bat dela. Txiki asko, baina ez normalena gu baino bikoitza edo 3 ekoiztea da, baina gu gutxinaka goaz, gutxinaka gauzak egiten. Hobeto gutxi eta ona asko eta txarra baino. Gertatzen dena, ona dela edo ez dela, bakoitza bere zapore pertsonala dauka, eta batek nahiago txuleta gatz gehiagorekin, besteak nahiago sagardoa mikatzagoa, hori ezin jakin baino. Eta ze harrera jendearekin, ze harrera izan du irekiera honek, eta ze harrera dauka sagardoak, Nafarroan gainera? Nafarroan ekoiztean niretzat meritu gehiago dauka, beste donon ekoiztea baino, eta ni Nafarra naiz, eta ni Nafar baserri bat lortu erostea, bere zileriakin, osarrera eta guzti hori, hasi que gure logoa badauka Nafar hori ikurrina ere, hasi que guretzan behintzat Nafarroa izatea badauka 150%. Eta hortaz gain, harrera, ona, zeta gu Nafarroko txotxa irekitzea lortu dugu, horrek edo hori behintzat bada guretzat dagoen premiorik handiena, eta jendea normalen, noski orain sagardoak aldatu dira, ni gaztean nintzanetik ona, asko zerrezagoa dira gehiengoa edaten, eta hasi que posik, gehiengoa niri postasuna esaten dit positoala. Ze nolakoa da, agian hemen gauden madotz nago nahiko gertu Gipuzkoatik, ez? Eta Gipuzkoan daude ia sagarrotegi guztiak, nola sentitzen da beste sagardotegien hain gertu egotea, baino egotea Nafarroan. Gertatu zait gauza bat jantokitik irekitzear ona, non Gipuzkoar nahiko etortzen dela, eta nolabait horrek ez nuen espero, ez genuen espero, eta Gipuzkoa bada hemen iparraldeko ia produktorik handiena, sagardotegiz josita dago, eta ona etortzea, etortzen dira gehien bat esan didatenez, eta beste klima bat bilatze dute sagardotegitan. Nahiago dute sagardotegiak antxinako era izatea, gurea bezala, eta lasaitasuna bilatze dute. Eta ez nuen espero. Antxinako era esan duzu, azkenean hau da baserri bat, ez? Eta zeukan forma hau mantendu duzue, baina ikusten ditugu horratzean kupel tradizional haundi hauek, ate horretatik ez dira sartzen. Ez. Nola sartu dituzue hona? Egundoko lana eman ziguten hauek, eta gu dena mantendu nahi genuen bai egurra, harria, baina ere kupelak, egurrezko kupelak. Lehengo era zen sagardoa mantentzen, eta gure baserria protegituta dago ezin da ukitu,
eta teilatutik beha sartu behar izan genitun. Ostras, grua batekin, bai, egundoko grua batekin, eta 4-5 pertsona hemen beraien buitzen, eta obraren bitartean handikona jundia, bueno, baserrian sartu zen lehena kupelak izan zian, gu baino lehena. Orduan nire bai, bizi bat antzinako moduan, ez? Lehenengo jartzen zen, batzuetan, gertatzen da etxe batzuetan, lehenengo egiten zela kupela, eta gero horren inguruan etxea, ez? Sagardotegitan egiten zutena, bueno, baserria izanik, kupel aritza, ez dakit nola, tonelerua sartzen zen laguntzailearekin, eta barnean egiten zituen gaur egun, ezin pagatuko genituzke alako kupel batzuk, hasi aurkitu genitun eta sartu genitun gaurko erara. Hauetaz gain, esan duzu ere bai tolarea dagoela, bai. Agian joango gara tolarera eta ikusiko dugu, bueno, eta egongo gara Montxerekin pizka bat ere bai. Bai. Ba, guazen? Venga, aire. Bueno, azaldu pixka bat, hau da, tolarea. Sagarra etorriko litzateke atetik barne, berdin du kamioia edo sakutan edo ez dakit nola. Nolabai garbituko genduke, jarri dugu baineratxo hau, baino beste tramankulo handiagoetan garbituko genuke, uratan, eta hortik ateako litzateke geratzen den lurra eta ostok da. Ura eta ezer gehiago? Ura. Tramankulo horretan txikitzen dugu, goian sagarra botatzen da, behian ja pasta antzeko zehozer ateako litzateke, osatitan, hortik prentsa, pala batekin, sartzen da, zilindroa igotzen eta jaisten da, gu eskatzen digun arabera, eta tubo hortatik barreño batea aterako litzateke sukua, eta hortik bomba batekin kupelea. Hori oso garrantzitsua da, prentsa, ez? Baduzu prentsari... Bai, guretzako garrantzi handiko makina daz, eta variedade lau edo 3 edo 4 prentsa mota daude, eta gurea aukeratu genuen Asturianoak esatu dute errendimendu gutxiago ematen digula sukuan, baino gezitasunak eta oso suku garbia eta ederra ateatzen du prentsatik honek. Horrek ere bai egiten du desberdintasuna ekoizlea izatetik ez izatera, ez badaukazu prentsarik... Hori baino guzti honek ematen digu, bai, ekoizlea izateko, Nafarroko 5 hoietako bat izateko, halako tramankulo eta inbertsio handia egin behar da. Honek egiten digu, benetan, sagardogile eta ez jantokia. Bai, horregatik esaten duzu jantokia, ez? Horregatik deitzen dioz jantokia, eta niri, ez dizu min handirik egiten, baina sagardotegi batean ardoa askatzea, ja, olako zehozer egiten. Egiten du jendeak, jendeak badu... Horregatik jatetxek, sagardotegi jartzen duten jatetxek hori eskaintzen dute, baina sagardotegiak hau edia, hau da sagardotegi bat. Zuek ez duzu eskaintzen ardoa? Bai, indarrez eta minez, baina jendea hala da, beste gauza asko ematen dien bezala, ez? Gin tonika o Coca-Cola. Bueno, ere bai. Bueno, esan dugu gero pasatzen dela hemen. Bomba batekin ona eta temperaturaren arabera lortzen dugu bi fermentazio ditu sagardoak, bata alkoholikoa eta bestea malolaktikoa. Alkoholikoa berehala egiten du, baina horretako temperatura behar dugu. Hemen 800 metrotan gaude eta hotza eta beroa jarri genion gure tolareari. Zenbat temperaturara egon behar da?
12 eta 16 artean, 14 onena izango litzateke, eta hortaz gain, jokatu dezakezu, gelditu, etorri, nahi duzuna egin dezakezu. Aldena. Aldenaren... Zortziren metrotan egin aldena. Bai, baina makinari gabe ezin genuke sagardorik ekoiztu. Ia. Nik ez dut ikutuko. Zuenak dira hauek, baina... Ez duzu, jende gehiago askok nahi dute. Txotxaren irekiera dena eta ezer esaten da egiten dela. Así que dena mango diogu. Ni ez naiz oso... Gutxi eta maiz. Hola, osasuna. Berdin. Alako tragoak eman behar dizkigu. Guztia, bai, ikusi zaitut, guztia... Bapaten. Trago batean ikesin dut. Ez? Erreza dago, Bai, baino. Bueno, bakoitzak aldun moduan egiten da. Eskerrik asko. Zesorgatik. Zuen sagardoa... Bai, sagardo bat gehiago ditugu. Hauek, zagarrondoa dira, Bai. eta esplikatu bizka bat. Zergatik hemen, zergatik nola mantentzen dituzuen. Bai, hauek, sagasti hau, baserriaren aurrean dago, ikusten duzuen bezala, eta oso sagar arbol gutxi daude. Zergatik, lehengo eran bezala landatu nahi izan ditugulako. Lehenik eta behin, sagasti hauek patroi patxakoa daukate, patxakoa bada mendian bizi den sagar arbol basati bat, eta badaukana bada indar asko, eta oso arbol handiak egite ditu. Hauei jarri dizkiegu Nafarroan galdutak zeuden edo galzorian zeuden sagar barietate batzuk, lau konkretuki, eta hauekin egin nahi dugu Nafarroako sagarrarekin sagardo bat. Lehenengo izango litzateke historian, ez? Eta pixkat egin dugu landaketa bat aintzinan egiten ziren bezala ere, eta bizita gidatuak egin nahi ditugu, eta erakutsi nahi diegu etortzen dienei nola izaten ziren sagastiak Nafarroan. Gure aitonen eratan. Hori da. Hemen egiten duzu dena antzinan bezala, ez? Eta oso galdu, eske guri gehien eramaten deitzen gaituena da hori, eske oso galduta dago sagardoaren historia eta mundua Nafarroan nola zen jakinarazteko. Batez ere, kanpotik etortzen direnei. Gu nolabait, hala edo hala jakin dezakegu nola ziren eta nola ekoizten zen. Baina etortzen direnek ez dakite, segatik zegoen sagardoa oso finkatuta hemen Nafarroako iparraldean, eta hori da pizkaterak utzi nahi duguna. Eta hemen esan duzu mota desberdina daudela, nola desberdintzen dira edo zen mota daude? Erreza, lerro bakoitza era bat da, barietate bat da. Eta hala egin dugu. Eta hori, jakin genuen beraie izaeraz, eta gure indar handiena hori da. Nafarroko sagar barietatekin egindako sagardo bat atean nahi dugu merkatua. Gero nahazten dira? Tolarean nahazten dira sagar motak eta... Bai, sagardo, merezi duen sagardo bat ekoizteko, behintzat dau edo 5 barietate egon behar dira kupelaren barnean. Eta, bizita gidatuak, noiz hasiko dituzue? Hau pixka gobernatzen dugunean, bai, hasiko gara bilaraiekin agian uda parten, eta landaetxetara etortzen den pixka turistak eta gure web horria bukatuta dagoenean. Orduan ofertatu. Orduan hasiko geha horrekin. Eta, oso importantea iruditzen zait dagoela parean. Zen normalean, sagardotegitara joaten zarenean, sagarrondoak ez dituzu ikusten. Hori gu baserria
ja erostear geundenean, nik uste impulso handia eman ziola, bai, zelai hau izatea ondoan eta tolarea bertan ere. Osea, nabea bertan, eta hola esku berberean dena bisitagi datuentzat batez ikusita, dena hor bertan egotea, ez. Eta Sagarrondoi egin diezu, nik uste ditut, ari hauek, eta... Sagarrondoak bere, eta batez ere, patroi honekin usten baduzu, berehala juten da bere kabuz gora, ez, arbol frondoso bat egiten, baino gu lehen asko, osea, gobernatzen zituzten horrela, ez, tirantekin, hiru hauek esaten da dela kopa, eta kopa baten moduko arbola egin daiteke, baino gu oso zabalera handiarekin egin nahi ditugu, eta oso handiak egiten dira, eta horrela errezago litzateke sagarrak ere jasotzea. Jasotzea, ez? Goraino joaten bada... Gora joten bada, ezin nahi llegatu, eta makilakin jotzen badiozu, lurrarekin toke egiten du, eta berehala hori pasatzen da, ez? Geroz eta sagarra hobeago ailegatzen den tolarera, sagardo hobeago lortzen da ere. Sagardotegiak daukate berezitasun bat, ez dela berdina jatetxe bat bezala, ez? Menua itxia da, gero hemen egiten da parrilla, azaldu pixka bat, nola funtzionatzen duen. Bueno, bakoitza bere metodologia darama, gurea ia dena aurretik prestatuta dago, tortillak eta txuletak baino. Así que, bueno, lana aurretik doa, baino zerbitzuan ere, hori, momentuan tortilla eta txuleta ondo ateatzeko ere lan potentea da. Baina gehien bat hori, astean zehar estok guztia jasotzen dugu, gorde, moztu eta hori, eta hori, ostegun eta ostialean ja dena prest egoten da astebururako. Eta gero bazkaltzeko orduan, zer zerbitzatzen duzu, zein da menu hori? Bueno, gure menua, sagardotegi bakoitza bere gauza ditu, gurea txorizo sagardotan, makailu tortilla, ajuarrieroa, txuleta, gazta, membrilloa eta intxaurrak. Txuletoia izango, uste dut dela sagardotegietan gehien ezagutzen dena, ez? Eta nik uste dut hau jendeari gustatzen zaiola ikustea, nola egiten den, ez? Erakargarria da sua eta haragia ikustea, eta kuperak ikustea bezala, eta nolabait honeta ikuilu hau garbitzen ari ginean genekien non jarri parrilla, non jarri barra eta horretako. Jendea sartzen da, eta berehala argazkiak hasten dira txuletekin. Eta ikuilua, utzi duzu ikuiluaren marka? Bai, bi marka daude, ganbera hor fondoan, eta bestea aska. Aska utzi nahi genuen, eta baserritan sagardoa ere uretan sartzen zen fresko mantentzeko, eta hori pixkat, hau jizten denean martxan jarriko dugu, ikusteko. Ura jarriko dituzue? Bai, ni turbina nintzen, hasi que hortan arazoi gabe. Eta jendea zer esaten du honi buruz, ez? Bai, galdetzen digu nola zergatik utzi dugun, eta horregati da. Esaten diogu baserritan sagardo botilak askan sartzen ziela fresko mantentzeko, eta, bueno, hor gerditzen da, ere arraskiak eta manibela ukitzen dute, kitxo. Eta gero irakurtzen ari naiz, sagardoa salgai, enta esidra, hemen eta non gehiago aurkitu dezakegu, zuen sagardoa. Geroz eta leku gehiagotan, Leklerren, nolabait, gurgurren estafetan, jantoki edo jatetxe geroz eta gehiagotan, eta ere partikularra deitzen getuzte eta eramaten diegu lasai. Animatuko diogu mundu guztiari, ez? Perkatzenea sagardoa frogatzen, eta hori, eros desatela. Hori da. Hori da.